Azaroko plenun anulatzie erabakizan behin betiko zonartute genuzken iruzona hauen zuzidasun aldaketia onartu, anulatzio erabaki gendun ofizioz deklarazion ambiental estrategika falta zalako. Orduan, onartu gendun anulatzia azierako plenotik eta gero hori kokua bialdu da, kokua bere informienkeko anulazio hori ondo nire eta kokua informie izen da baietz, baina bertan prozesuen ondo argumentau dela zehatik iritzeziko ofizioz anulorek egin dula, eta behin kokuan honezpena daukeuli anulatzeko, goko plenoa dakarrek behin betiko deusuztasun absolutu ematie anulazio hori. Ego apartzen dikin hauekin, mato, hiru, lau, ekupelio. Hori alata, egin zentraikin ikatzen dut. Esan bezala 2009ko azaroan, azaroko bilkuran, ingurumen txostenak falta zirela hortu ondoren, laugarren aldaketaren deusuztatzeari hasiera eman genion, eta horrein ere behin betiko deusuztatzearen alde osatuko dugu. Orduan, etorkizunean izan genitzakeen arazoak ekiditeko deusuztatze horren alde esatu ginen, baina ez genuen sekula pentsatuko izan ditugun arazoak izango gaitu egin. Beraz, ezkerra prozesu horiatu genuen eta horrena azkartiko ustatazioaren ginean, darrien parte hartzeko posibilitatea izan duen, bestela eraikuntza hori gelditzea asko zaituko gaitzen. Nik puntualizau honek ez daukela zehetizirik barekin. Arez beste eremua da, eta hau anulau gendunin, eremu hartatik ez genuen zer ezan. Ez dago zehetizirik. Ez, ez du hazien du, ez dela, mensatzak, ez plazaren egin fruta. Direiz, tenio la ¿sabes? Como bosketako bateko botu. Horretaz. Bigarko puntun, nosotros hemos hecho enpresaren buruzailearen zehetasun azkarraren behin betiko honezten. Gau, komisizioen martzu otxailin aurkeztu gendu lehenengo aldiz, Xubikor xehetasun azterlan bat, eta prozesu bat nahi dura ikiez, zoro ere muen, eta orduen erakutsi zan, eta dekretu zonartzea zieran, eta gero esposizioen dugu. Orduan, esposizioen zauen, eta hortxe martzoako iritsiko dote ginen pentsatzen genuen plenotik pasatzeko, baina ez da alarma sartu zen, eta 2 egun geduzizkon despozizio publika. Ordu noi, dakarreuna da, ez da plazuek berrazi ginen, inditu inberreko jaltazizko 2 egun osek esposizioen, ez da egon, berrazizio eta ezerrek, eta hon ja
behin betiko zonestie batzarraia gisa. Herriarentzat kalterik ez duela ekarriko dirudi eta industria gune horren sarrera ere zerbait txikunduko dela, beraz, alde osatu. Eta ingo dugu, alde gotu. Hau batez onartuta. Hirugarreko puntu, gazteen alokairuak sustatzeko laguntzak izapidetzeko Azkoitiko udala eta Azkoitia Batzen Lesearen arteko hitzarmena onestea. Hau urtero ekartza dugu, dakizuten bezala gazteen diru laguntzak eta batia alokairu sustatzeko diru laguntzak Azkoitia Batzen Lekien gestionatzaile eta hori egin abizeteko hitzarmen bat sinatze dugu, urtero, udalak behari ezatexo lan oseketiko hitzarmenan ofixe bertan dugu zute, zean, irizpenien eta hoxe da, bazikamente. Gero hitzarmena sinatzeko alkati ematezako almena eta Gipuzkoako aldizkaxen eta irekia makonika egin. Alokairu horren sustatzeko laguntzak udaletxetik zuzenduko balira, baiezkoa bozkatuko genuke, baina Azkoitia Batzen tartean izanik, abstenituko dugu. Eskerrik asko, eta ingo dugu, aldeko botuak. Kontrakoa. Abstentzioa. Onartuta ditzen da. Hirugarreko puntu, 2020ko udaleko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren aldaketaren hasierako onesmena. Hemen udal arauan aldaketa hau urtero onartze du, aurrekontuaren udal araua, baina urtean jauztet biharrena hirugarren aldaketa bat dela. Bukaeran konturatzea da, zenbat eta egixe da, konturatzailetzak legit gertatzen denien, beruta egin behar gogorra dauzko fiskalizatzeko, eta horzen arti, kontura hobea, dut €100 azpiko gastuek baleik ez dut egiten. Orduan, baleik ez dako nekien gastuatik, konturatzailea da, partide bakoitzin eta dekreto bakoitzin ikustuko bazen duten, erreparo txiki bat egiten esanez, baleik ez da hola, eta nola baleik ez da hon, alkatik pasaberko hola, erreparo hori, eta orduan hori ebitatze aldea, udal arauen azemeja hori emaikeu, €100 azpiko gastuek antikepo de kaja utzik izakona, kaja horrerak ine bezala, balita hori dira. Baliek €100 gorakuek ja automatizaute dauzkeu, ez da lehen fizikoki egitezin, eta forma egitezien, gaur dugunin ez da ekinola, ezik eta dana automatik eta informatizaute da hau, ondo ondo da funtzionatzen, departamento danetan oso ondo akoplau da hori, baina, txiki hauek, eta ikusiko uste dekretotan asko dira, €100 azpiko gastuek, esket lan administratiboa nintzeatiken, udal araua aldaute, hori errezten dugu. Kantitate handiak ez direla kontutan harturik, eta batek kudeaketan lagunduko duelakoan, gastu hauek kutxa ikoko aurrera gisa tratatzea egon duditzen. Eskerrik asko, aldeko botu. Batez, onartuta. Bosgarren puntu, COVID-19 krisiagatik bereziki kaltetutako kolektiboentzat 2020ko tasetan aparteko ugariak ezartzeko hasierako onespena. Tasatan ugarik ezin zala ipini gazpaldi ezan dugula, bero bat zaudulako eta kendu berri egin batzuk. Baina, COVID edalaka ez dala, gundisek estetziso bat mozartu du eta norma bat atadu ezanez COVID-en arrazoiegatik baldima, tasatan ugarisek jarri daitela. Orduan hori aprobetxaute, unagaz jartze, bazan nuke 3 aldaketa nagusiki. Bat da, itxike hundien merkataritza eta ostalaritzako zerbitzutako komertzisuei bigarrengo 3 hilabeteko zaborrak ez kobratzea,
bestalde eukiko duke jabari publiko, luzoro publiko egitzeatiken, terrazadila, azoka eta etortzeien poestu ediela, eta hau ere, egon izkien denbora hortan, proportzio hortan eskobratzien, eta hirugarrena da Bazarretara Nogarixe. Bazarretara Nogarixe, printzipixoz, 2008-en odaririk gabe gelditzen ziren, ordenantzatan ala onartu gendurako, baina COVID-en tarteko etziko ben komunikau. Orduan ez komunikaute, etzako ibitzen egokixeranik ez-eaikien, oikorratzien, beraz, proposatzen dena da, 2008-en ere, mantendu ingozako beho bari hori, Bazarretarrak esatetan indie, agrarian artean handa daudenak eta agrariako pentsiozioek kobratzen denak. Eta orduan daudenak. Momentu 2008 nola planteatzen dugu, eta bateako bari hori printzipixoz ezingo aplikau. COVID-en efektue dugu edo, baina ezin doritzeke aplikau eta berez, fizikoa, baina bintzeko gexen pentsio aplikazioa. Eta nik uste laguntzute orokorri hori da. Hori hauen urlagunentzat behar bada laguntza gutxi eta berantu iritsitakoa izango dira, baina egun gutxi badu laguntza behar horrego izango dira jakinik eta azken finean eten eta horrein aurkeztutako diren gehien kaldetuei onuratanen odietelak kontutan harturik, alde osatu du. Hor, zaboranin ezan, igual, berandu ezan duzu, hasieratik planteatzen ezan lokal nitzena kobratzie, legit besteiketzulako albidetzen, baina, gero ja foruatzen disek zartu duni norma hori, hori ja ez da lokal nitzena, eta ez kobratzie, hiaren dut eta ez da, merkataritza eta euskararitza eman duzuna, bai txiki Ezan beratu, zikon hori beratu itxiko zagoela, ez da gozea eta bai ez nintzen nahi iruzatzen denik dago. Eskerrik asko. Interes zerbait izateko? Ezketan godun aldeko goto? Bagotez, onartu. Zigarreko puntun elkarguneko zerbitzuak indarrean hartzearen ondorioak jasota. Hau elkargunetik pasatu duen, eta han onartuko izan zen, eta tazak bien, batzarronia gaitixo onartzi berez. Bukaeran ordenantzatan, geuk hartu duelako erabakixo gaike, gelditzie azkidekotak kobratzia. Orduan noinamen planteatzen dena da, iztainetiken aurre azkide kobratzen, martzun hortain bintzituen, hortain gointzien azkidekotak, eta ekainen 15 egiten dielako, konpentsauten atzedo, martzoko kotie oso paratzina, ekainen gira egiten dilako bai kopiztenak eta baita elkarbuni ere, eta horrekin konpentsaute gedikoa, eta bezaldetik egon litzezke martzoko aktibidade batzu reduzien horreke, iruñebetien bukatzeko zebatzuk, aktibidadiek, eta hosek planteatzea gana da, gelditzeien klase hosek, iraile erritiken aztea Denontzat gu hoste gutxien sortuko duen sistema izango dela iruditzen zaigu eta bildua bueltatzea nahi duenak ere arazoren ez duela izango kalkulazio iruten ez, alde osatu da. Bai, hau da, orokortasun baten hartzean erabakixe, ez zizut daudenak, kongo behar katatzen. Zeinen, buru, zerreko dut, hau batez, onartuta. Zazkiaren puntu, Nazioarteko Udalaren diru-laguntzen oinarri orokor eta espezifiko arautzaileen hasierako onespena. Haure batzordetan komentau dugu, eta bai izango dugu pixket barrutik hartzen duen tema bat azten dela, teknikun artien. Diru-laguntzan oinarri espezifiku, departamento edo osai bakoitze, behari egokixen
iruditzen zizkon bezala zauzko behin den, asko gaina zaharkitute zauden, lehenko legerire eta dana referentzia duten, eta hor ikustezan, komenizala lanketa bat ekie, oinarri orokor batzekatea, eta gero, espezifiko danake bateratu, danak orokor osei egin referentzixe, eta horrekin batea, ikusike bezko udaletxe batzutan dare, diru laguntzak bai eskatzeko, eta bai gero justifikatzeko, zuritzeko ibiltzezin dokumentazioe eta gauzek, ipazteuela mejoratzie, ikustike elkartientzat, orokor batien, normalien elkartik izango jelako, diru laguntza eta orkesteienak elkartientzat, onuragarri izan daikezuela, kontu hartzailetzatik lan horrekin azizin, departamentutin bilerak eta indie, bateratu indie kriterizuek, zuritzeko garaxenen ze gazto onartuko hien eta ze gazto ez din onartuko, justifika horreku nola justifika horreko hien, fakturekin, neogalikin, importik, porcentajik, gauze asko zehaztu die, dokumentu azizot dana bilatu zartzuten, oinarrizik ez di aldau, hau da, esango dugu, oinarri espezifiku ez di aldau, iztatzezako bena, diru laguntze horta aktibitzeko, entzako bena da, itxurie mejorau da nahi, eta eraskinek eta gero zandetan ezkaera, eta zuriketak einan izeteko. Gardentasunean aurrera pausu bat emateko asmoz, prozedura egokitzapen honekin bai onuragun eta baita uda teknikari ere laguntza eman horretik eta ondoren orkestu beharreko egiaztagileak sortzen dituzten zalantzak argitzen asko lagunduko dutenakoan alde bozkatuko du. Eskerrik asko. Uste tengo orduan, alde botu. Ez, onartuko. Zortzigarren guda. Azaltzen horretuko eguzko informazioa. Pequeña cifra, agradecer por una sociedad, museo de Google, sociedad que está